Bueno, ni Sebas Uriartenaz, jaio nintzen 1959 eta Fruistarranaz. Claro, ni heldu nintzen ona, 78 9 urtegaz, lehenengo batxillerra egiten. Claro, baserritik, heldu nintzen ona, apuruz zurtze egin je. Danak Bilbotarrak, Gasteiztarrak, Barakaldotarrak, eta ni hango Fruisko baserritik etorrik je. Jamen honitzen 3 urtean. Bai, Mikel Zarate. Mikel Zarate zan, niretzat nahikoa, importantea izan zen. Importantea izan zen, ze beragaz libere egiten nintzen. Berak entzune egiten zuen dana, nik emozionalmente behar bada behar esan nuen lagun bet edo bat nire inguruen eta bere izan zen, niretzat importante izan zen, ze behar asko egiten nuen beragaz eta gane beste gozo bat. Abade guzti ikaz da, profesor guzti ikaz erderaz egiten nuen, beragaz euskeraz. Hori beste bentaja handi beti izan zen niretzat. Irakasle modun izan zen, maizuet beti gote zen lasai, inoz abotzaltze barik, beti klaseak izatea ziren, relajanteak izatea ziren, beragaz. Eta, baino zuten, niretzak ganera, liberadori izatea zen, zitxikien dozkun. Nire bakarrik ero ez da zuri bai, berba egiten, klaseak izatea ziren, bihar bat orduko epokarako adelantado al tiempo, ez da? Ze berak beste era bat ere mote zuen klasea. Esan izetan, ni meizuenaz eta zuek egin behar duzuen egin inotena. Ez. Beste struktura baten egiten. Jose Mari Kortazar, Mundekakoa, 1959 urtean jaioa. Hau bai, txuloa da. Zer gogoratzen dodan Mikel Zarateri buruz, nik beste gauzaskoren artean badaukat anekdota bat, Mikelen errekursoak eta ze ondo erabiltzen zituen adierazteko. Ni beragaz ez dakit zelan sortu zen. Goratzen az eskolan, ikaskide batek, erronka moduan, apustu moduan Mikeleri botatzen, ez ala kapaz, San Jose egunean, sermoian, danon artean esateko bere izena eta sortzia bizenak. Mesa bat egitea zen hemen, martxoan uste dut, edo kursoan amaieran ez dakit fetxak ondo, guraso guztik etorte ziren, eta kapila printzipalean egitea zen mesa nagusi bat. Eta nik esan nintzen, zuezara kapaz, hor mesan, esateko nire izena eta nire lau abizenak. Eta berak esan zuen bai, ni bai banaz kapaz. Kapaz bazara, igual apostu bete egingo dugu, ezta? Eta berak esan zuen bai, apostu bete egingo dugu, zemet apostuko dugu. Nik orduen egiten nuen zen, erreserban 50 pesetako txampoi bete egiten nuen. Atxek eta mag emoto zuena, sekretarian erosi behar badu kuaderno bat, edo boligrafoak, edo zertarako behar badu, hori txampoi esan nuen. Nik hau txampoie, dana apostuko dut. Eta kapaz bazara. Eta Mikelek onartu egin eban. Haiek esan egune. Eta goratzen az egunenan Zerreno Txikiko kapilan, kurso guztiek, San Jose eguna zan, eta Mikel hasi zan, goraipatzen San Joseen irudia, eta San Jose bezala apustu zalea Euskaldunak aran moduan. Eta Mikelek mesan, esan txuzen nire izena eta lau abizenak. Adibidez, ikasle batek apustu egin euzola esala kapaz izateko mesatan danon aurrian, Sebastian, Uriarte, Sebastian, Uriarte, Bilbao, Rementeria, Alegria. Hori dana esan behar izan zuen, eta holantxe esan zuen. Claro, nik apustu galdu egin nuen. Orduen, joan izen ordain juten 50 pesetak, Mikelek esan dozten, ez, ni dirue eno hartzen. Beste egozoat egin behar duzu diruegaz. Eta orduen, diruegaz egin duena da, ez da zein organizazioa joan zen, egin duen donazio bat, 50 pesetakoa, eta misino bat ere izan zen. Uste gujerateko izan zenela. Gujerateko misino batan. Nau ziur. Naz ondo gogoratzen, misino bat ere zen. Eta nik honitzen, biru bari. Eta harrigarria izan zen, baina almena eukine ban, sermoien bertan, gure ikaslekide horren
izena eta sortzia abizenak esateko. Sebastian, Uriarte... Bai. Berak ezun parkatu ez, nik ez dut hartuko. Bai, ordainoen biordozu, galdu egin jozu eta. Eta anedota honek badeko beste mami bat, ze karo, nik hau umearoko 10 urtegaz edo 11 urtegaz edo goratzen eban, eta ni pentsatzen eban Andoni Uriarte zala, baina ez. Dokumental honeri esker, zelan albistiak zabaltzen diran, topatu dugu, hain zuzen be, non izan zan ikasle hori, eta zan Sebastian Uriarte. Eta bitu, anedota honetan lotzen dugu gauza biek. Mikelen errekursoak zelako almena eukan, kontestu baten sartzeko apustua, eta laguntzarrak alkartzea.